Zea Altzolan. Altzolan, bai. Baina zure aitza eta ama zian bizkaitzarrak. Ez. Ez? Aitza Altzolakua, Aitza Altzolakoa zan? bizpide baskua, eta ama bizkaitzarra. Ama etorri zuen barnea erizola, ez, hotela baina barnea. Zurea da, ere bai. Orduan, udan neskapila bat etorri zituen, Altzola, hoteletara eta. Han ezagutu eta ezkonduta. Eta zure aitza zela sakan izena? Victoriano. Victoriano Etxabe? Ziaran. Ziaran. Edo basko ziaranak. Bai. Bagoz, familia. Behin guzuak edo. Eta ama? Garitza zelaia, Zarri Guazte. Eta, bueno, ez dakit, zuri kontauko zizuen Republika garaiko gauzak eta hola, Altzola, gauza gutxi. Ez asko, bakarrik entzun da. Aitza, nunbait, nahiko zartu debili zuen zerian. Batzokizan. Nik entzun da Arnaizari. Zehari, nire Arnaizari esan zio da. Beste batek, hor Naparjuako Parjuan jarri zuen nire aitza. Zera, Ikurriña. Ikurriña, Batzokizan nahu ezan dira. Horregatik pentsatzeko bat, aitza ibili zala leko zartuta Batzokizan. Eta horregatik etorri zala. Gero, represio guztia. Eske, hor itzen zaben, zan gudari jundakuen andrak eta herritxi bota, gero. Gure aitza ez zuen gudari. Ez zuen, curioso. Nire ustez, nire aitzaken ontzat ez zuen. Berbari gehi. Ez. Etxean ez zuen itxa. Gero bai, amari entzun da pasatzen da nado, aiztu ikazatzen da gauzatko. Baina, entzun da zelan alde imendun da hori da bai. Hori bai, baina, aitzaken... Zer, ez? Eta kartzelan hola gontzat? Ez. Ez anean kartzelan, Ez. Nundu gero. Nire ustez. Aitza ibili zuen, jeltzaileekin, Batzoko inguruan oso zartuta. Eta hor, Altzolan egon zan PNV-ko movimentu guztian, nahiko aurrian erobilituen nire ustez. Orduan, garria etorri zanean, nola basak izan, Gipuzkoan ze pasatzen ari zan, jeltzaile PNV inguruan mobilitzen jentziakin, behar alde ikua. Behar eta beste batak egin bai. Bestia zein zan? Zera, hori, bai komentu bihan izan. Arrizabalaga. Edo ibaren bizi ditu. Eta hor badau bat, zera, aurrea Arrizabalaga. Eta Bitor Arrizabalaga. Joruan kantatzeko. Kantatzeko mentza. Eta nire entzundako gogoratzen dituten gauzekin, baina zigur ez naho bina bai. Horrek alde ikuen gurekin batzera. Nire aizera do. Horren aitzak alde ikuan nire aitzakin. Zure aitzakin. Alde ikuen bildurez segitzerako ze pasako zan. Eta txaizaten zero eta gua ezera bai. Altzolan kamioiz gara bizon denuan haizu ezan. Zera bai. Kamioiz gara jontzan dira itzun da. Kamioiz gara eruan zebera tropak nazionala zartu zian dira. Eta Altzolan bada torrekua bada genuen duen, antzubion duen. Bueno, oso bazen balantzatzegi. Baina hor torrekuan bizizitzuan bian nahi dute. Bazuen oso senyoritua, oso autoria da, Andria ere bai. Bestia zuen askoz errazria zikua. Eta dagoaz behan dira eta pide bat. Frantzesa jarrizan, eta nire hori horako gauza bai aitzari entzun da. Turra jorrentze zanean, berak entzutze juan irratzetxik, turreko, esplikatzeko. entzutze zuen apazku gara zanen da,
zurreko berri ematera. Bai. Bueno, ba, historia, nire entzun da duganez, joan jente pila bat, pila zaria zenbat bena, morrozkaria nunbait, altoratik, kamioi baten Donostiara. Eta parantzatza egitzat honek ne pentsau, eskumako izango ziala, diru da gainera. Horrek, eskuatu guen, horrek eman guen, azpeitxa Donostian, eta Donostian ere bai, behazan eguen, eura gutzen guen, garante ero, behazale, jente hona zara, eta libera zuen, eta bueltan ez hori zuen. Gaina, nire haitxa, altoran badabi bat futzila bai, hile izan bera. Altolan? Altolan. Bai, eta zein zan, no? Bai. Irusta zituen honek. Irusta? Irusta, bai. Fusila bintzaren, Fusila o hil? Hil. Eta gainera, nire anexari entzun da. Ba, batek entzun ziola, altorako bati, gero, kontako izazorren historizo batzuk, altorako bati, entzun ziola, hotel altorako. Bai, horretaz asko, entzun dut horretaz. Horretako bat, ez, askontzo zara. Askontzo zuen, gure etxia baina bizpili baren, bizizan zituen, gure goxan. Bostan nahi gero, lagu bost. Izan zituen famosu gabrik baren, bizizan zituen. Eta hil zian dian, ez dut zituen, eta izate, golpo. Komisioan bat hola. Ez, golpo militar da, punta militar da, eta entzerera zituen, jalian, desfilia inan, golputa duen. Eta horre zeintzu zian? Ba. Hotel zelaiakoak? Ez, horre gure zian, askontzo deitu ginoan, askontzo bazarekuak, mentaron zuga duela. Eta hortik etorri. Nik entzun da, anexari, batek entzun ziola, askontzo eta onneri, irusta zuen honen, apelitu ere, irusta. Entzun ziola, horrek, onneritzuk horren haitzi, hilda bizaban zemia, Mexikon bizi izan direnak. Mexikora juntzuen, Gabilondo fabrikiak behar dutago, eta ara juntzuen. Horren haitzazuan, hil zemena. Eta esan zabala, nahi honeteko batek, esan zabala. Ez zuen, helio goztu helduan, historia jotza, gorditu ikuen. Ez bagari, hil baizi, kristonak emakio ezan. Bueno, horren amazuan, zakitza gua. Eta hori zagoen eskonduta, joango zen, haitzakin. Eta nire ustez, hau honek ere alde juan erota, harrapakuen da. Gure haitzak eta Prudentzio alde juen da, bizkaiatea. Prudentzio zan, Arrizabalaga. Arrizabalaga. Bueno, orduan, nire ziurnago da izan zara. Sartu ziren nirean nazionalistak, orduan, gure haitza ezin izan zen, harrapako alde izan berago. Orduan, bergauzitzuan familiziak. Eta, badago beste teoritza bat, esaten da bana, egin bera ekonomiziatik, altzaren jente egiten behar du, razionamentu bat da. Utxio emateko. Pena izan, nire ustez, bengantza dutza. Hor, pizkat signifikauta edo, haude zamarriak, ibilizian la politika, azontuan, dorizioan da bengatzia. Lizia zen egin zaban, nik sospitatu bat, horan zoran, egon zitzuan, bi familia bat ez ere. Bata, hotel altorakuak, eta bestia, larraina, hori zitzuan. Horrek, Nire sospetsia dut, hori izan. Alkate eta ibilizian. Auzaren gatzen bai. Oso alkate ibilizian. Auzaren gatzen nire bizitzera, bueno, altzorako nire denpora guztian, hori izan zuen auzaren gatzen.
autoagatia. Eta, bazarezi gaititza, haren delugan dute, fabrika bat ere, bajean, nire sospetzia dugu, haren delugan dut da, erintzeben, haren poratzen gure bat. Bueno, total, gizon zentzile bat zuen, nazionala sartu, eta nire usten nahikoa berandu dago, etorri zuen, ordenia, hori izan zen, alde itxeko. 1957ko otsaian edola. Da, posible. Zeren, aitzak aldein da, gero, altzolan, egon zuen hospital militarra. Eta hor baxak bat, historia bat, eta orduan gure ama hori jarraitzen altzolan. Nire militar bat automobil batek, harrapo bildin duen. Kamioan. Gure etxe horrean pasatzen zuen kamioa. Etxe bat itxeko. Eta nonbait ama eta ingenia hau zabalaga honen ama. Eta nire ama eta beste bat ere bai. Girezatzen kamioan. Eta nire alde baten ingenia gindutzeko bat eta ama bestaldean. Eta militar hospitalian zegoen, militar kotxia pasatu zuen. Eta nire itxatzen hori du, kotxia zazaren momentuan, amana pasatzea. Eta beste-bestean, eta hori bametu duen. Egon zinean, gero. Harrapo ninduen amari dibentzun da, pentsatu bala, hila niguela. Agartu izituen, agartzaita galde batetik, txapela bezaldetik, eta urten ninagoan, automobilak pitxik, eta da zontona hor, digo duen labozute. Eta, bueno, horreatik, argixat, denpora bat pasautzara, aitzak aldein, eta guri alde, obrero bitu erazte, horreatik. Eta, zori zuen ordenia aldein bia bendu da. Hortik gautera, recuerdo askorik. Baina bai, zapuzuri bat egin, eta hori bai bajuan. Hori bakazu, ez? Ila hori, zenbidia, altzola. Bai, goiko aldian, bai. Hango itxikan. Hori maura, lera zuzaltua bazua. Pero, jamino, horian, tunela edo. Jaminoa bera, errekan nioelien. Gora etxu hau bilan, behian. Gero, eguen kamino hori. Gure etxortzian, gure etxortzian, hori dagoen errebeltzea osman. Hori egin benian, hori alturi emateko beste joen. Baina den kaminoak egin behian. Hori zegoen oso altu eratzen. Oso kamino baten, bainero zuri zabein. Nik hori amari entzun da. Egon zara treguan zerako bat, fronte bat jalamuan. Eta bestia altzorako menditzetan. Orduan itzulia zona hori gatzen zuen zidora. Eta egon zuen euren aztean itxastuta, ez ebera zidori botako pasatxe egiten. Orduan pasau inoazen gure zaputu bizokin. Zentzu ginen, nire utez ingenietago, baina jantzek gehiago ere baina bat. Gero, zintzen, elgoi barreraino oinez jun zinaten? Nire utez bai. Eta gero maltza gara? Gero maltza gara. Eta gero entzun da irakoritza. Egazte jutezia da, maltza gara, kamioian da, handik egazte genuela, elbarrera da, jutezia. Bueno, hori da, nire buruan, ja nire recuerdo izan da bada. Zera jubilan, han zer gainean, terminean, zera jubilan. Jo pentsau, tunela batuko bendu da, eta oinez egoi batea. Orduan egoi batea oinez, gu egoi batea bete gure batea. Gure normala zuen, egoi batea edozero esatara oinez. Pero nugo, arazori, haukaz irudi garbisa, aitza, ordura guturia gaixatuta. Bai, gero gutako txat.
gaixotasunen historia. Etxea, gaixotuta zegoen, zeren nire buruan dago. Kamioi bat egu zela. Aitza, etzan da, kulturia edo manta edo, kamioian etzan da, eta beste joan. Eta pasau gina da, gure inguruan etxea zutan zaudela. Nire buruan beti ondo Gernika zara. Baina izan egin nire osko nahazte bat. Eta posible edo, gu Bilbora jubinua zen. Bilbon bizitzuan nire etxea bat. Eta nire hau ere ziurez nago baina, bai horango zera bajaukan. Eta gobina da, txean etxean. Eta orduan nire irudi hori, izan egin Bilbokoa. Bilbo bombardea. Zeren Bilbo jauzi izan nirean, orduan alde ingenduan, Santander aldera. Eta nire zerado iritsi zaro, nire irudi hori da oztua, ordukoa. Bilbo bombardeu zeunegua, eta jubina da. Eta gu gaitza zegoelako, ez benduan den aurrenago. Eta gehatu binu bat zen, zerian, horren karzazioan eta. Zer zitzan, edo agoratzen. Beti epeku bat, nire buruan, herri baten izena zelan du. Baina, eno ziur. Eskola baten jobina da bai. Eta mari entzun da, handik ikusi bendu da, Bilbo. Eta Bilbo zutan da zera. Eta etxea, egon zuen gaixori, eta oztu gaixi. Eta horreatik gatu binu bat zen, han, eta binu bat zen jut. Hospitalian edo ontzat. Ez jodan. Amari entzun da medikua etxozte zara. Etxera, edo iguatzen zan, Eskola zara. Eta hor, eskolan. Eskolan. Eskolan da. Nire ustez hor eskolan egon binu bat zen, bai ingenia, eta bereko medizia. Niko gogatzen egiten dago, ingenia eta gu bintzen bai. Eta gero Bilbon hori, etxoko ja gauza da. Ez era goratzen. Bakari aitza gaixori gauza da. Anedota batzuk, batzuk ez bat ez ere. Bomban batzuk gino, eta izatzeatik, errauntzi bat zertu, apurtu edo, eta erde guztiak nire gomutan dago, ingenia hori banatorita, burua jugaguzia, pila bat, eta zera nibilizian, burutik bildu ezela. Horako gauzak, agoratzen da. Bueno, bulta binu bazen, etxe izan doda. Baina bai, aitzana bai, hori askotan, aitzani amari bat entzun da. Denporia pasautuan, eta aitza pentsokuan ja gauzia barezu zara, eta zera, pasada, posible zara, alzora bultazua. Eta buelta zuen, Mariez bazuen itzuria, eta bueltot orduan juntzuen Mariatzeko dorak. Erdizkizuna, Marietxia ditzetuan, egunero, Mariatzeko dorak esatzen zara. Arrozeizu garreta, eta horra, Josme, ote alto dago. Kosme, hori zen, Kosme, bai. Josme, juntzuen, Josme ere Elisa zagoen. Nire etxa juntzuen Elisa da. Eta horre bado bat historitzak eta bado. Gure etxia, pizpili bat, bazarri izan da jugado. Eta orduan nundrigan itzuria, gurtetxe joen, bazarrazko joen bat, lehen zera izan da gua, jostia izan da gua edo. Eta Josme hau zuen oso alari topegago, oso amorratu da. Eta haukan alaritza. Eta bere alaritza ibiltzen zuen, alari topegetan handa hemen. Eta mispili baren, nire aitzak zaintzak joan alaritza. Eta orduan, zartu da, alaritza da, ez da, zartu amdisa, beha, nire sorpresatzen joan. Eta hori gozala, alaritza ikusten, eta
eta txaizatatxari ordainduko zion, zehozera, hori txaiza. Total, gure altza zano, junta da Josme honena, falangista. Bera txaiza falangista, ideak, familia junta goizan, historitza bat, zehana, ogen zemiana. Eta, juntzuan, altxazana, juntzuan, hauzanu batzea. Elizatu guztetu benean, Josme zen moduz, eta bestien erantzuna. Gun nahi baino hobeto. Eta amari hori entzuna, zarri gainera. Fiston biduta, lori etxeberain gabaz, pentsauaz, dezen ditu eta juetera, eta juetera. Urrengo gozian, lehenengo trena hartu, eta alde joan. Alde joan, Eta marfina egun marfina nontuan, luzaruan, zaizatzen bat, urte intitun, lanian marfinan, eta gero temporada, bueltautuan daia, lanian atizkoan. Eta beste bat, penaren moztia binontzen da, atzolan, Higinio. Higinio Bernedo. Bai. Higinio, historiza bat zaizatzen zuen dugu da. Ala erudianik, hau, urda guztian, atzolan, estudianten nintzara, pasautakoa da. Higinio zuen, komuto gehiuen eriotza. Zan dute, balantzatzei, torrekue, honek, parte hartu zebeda, torreatzek, zebeda, garbitzu. Total, penean gozte egin, liberutako Higinio hau, hau egotzen zuen, botones deitzen ginen dut, hau nimetxe hau, nahuzi izan zuen joan, balneari zuen, artean egoten zuen, maletzeru bat. Besti ez zituen botones, hau maletzeru bat. Higinio maletzeru bat. Eta egoten zuen, balneari zuen batzian, jarritza, besteruak errekauen bat, eta estazioa maleta gehiugan da, automobilian zuen nahi jarratzen da. Egun baten, gure Higinio atzagure jarritza aneote zuen, agoratzen du, txile baten, balneari zoko zarreran, eta nun datoren gure Josme semia falangistia, zaitxoria oso aurrian dibilitzakua, falangista, amorratua, altzoran ez duen bizi, egunotan etorri zuen, zera, eta txaixan zer dara, eta abarrian da jokuan, eta etorri zuen, abarriakin balneari zuen. Balneari zuen ordu goitu daitu. Balneari zuen, ematen hori bat, bazkatzen da, afaltzen, parrokuari balneari zuen. Egunero jute zuen, abarria parrokua, oinez, balneari zuen, bazkatzea. Eta bajak nire denporako parrokuari, eta jola urtatzen, eta morduen bat ezio da, ala jotzia, hori bajak. Baina, bueno, erriko gero zan, etxakuan behitzen zen, enfrentatzea, balneari zoku bat zituen, balantzatzea itzakak. Bueno, beste bat gero zituen, arduratuta bila, eurinatuan. Gure Higinio nun ikusten daban, abalia eta gure falangistia zatozela. Justu horreatik bera penaren goztiak bitza. Esatzen juen, handen nire entzun da, haifizara, ja! Eta zizara zaha. Berai. Eta fiston eskandalua, monteuta bada, eta izatzera, amaitu zen, erretzen horiko guen, Higinio, baina, enfrenteuta da, jente guztian, beraren guztien daudean, enfrenteuta da, fistona bezatzen, zaratu bat, gure falangista. Badago beste detalle bat ere, dik hori entzun da, arreban nautizari. Gure amama, joztuna zuen. Eta gure amama, etxe jibatzen, Jose jibatzen Pragan, Josme honi. Eta egote zuen, zarri
jodmen utzera zoran, honi plegabeta izen. Utzien pentsatu zagana, jodme hori izango zara, gure aitzea eta zetu da. Otzalekuan, zarako lotura gehotetik, eta gero, zarako Herri txikisetan azkenean. zarako kontazioa. Gure aitzan lehen guztua, zera, estain ibili izan da. Ertzaina ibili. Estain ibili izan da. Zari bai, haren historizak estaina gainera altua eta gortutoneko batzuan. Eta estaintzan gainera elite bezala desfilietan da. Ibiltzen zan bai. Eta hori altzolan bizitzan ere? Bai. Kontzesio. Jairi iztizo izan zen. Konzesio, ditzen Kontzesio. Gero, gerria amaitzuta gero, zelako egoeria sakazuen zuen, bai, altzolan, egon zinan zu, Altzolan, bai, denbora guztian. Altzolan, bai. Haugan, Maria Ángeles Txapero. Txapero, Txapera apellidu da. Eta zuan frankistia. Eta hori altzolan, Altzolan, da. Ez zuan ziero zanua. Buruneko buruarina. Eta zuan trenian, Donostiatik. Donostiatik etortze jatzuen klasia ematera? Baita, nire akaso azterenien etorri eta zapatu hori enoragoratzen. Bera zuan oso berezitza. Eskolako historizaritu poliziak zaizan. Interesatzen ditzen. Bai. Eskolako historizaritu zerebriak. Askola bat. Bata. Orduan, pizarran ibiltzen ginen zen, pizarrin esaten ginen, idazteko zehari. Ariona bezala. Bai, zuan pizarra. Arrixa. Eta, ibiltzen ginen, gaizki duan, edozin behar duan da, azkeneko zatzitzoa edo. Eta, batzen baino izan, pasautzako bat, batzen baino izan hori, zuan, hauan, erabili, tragau, gero rekuperatzeko, komunera hon, eta handik jarkatatik, rekupera. Horako historizak, ematen hori, legu zentu bat. Eta gero hau, txapelo hau, zera, zauba zen eskolan, fusilak, egurrezkoa. Eta egunero, eitxe genduan, desfilia. Desfilia eitxe zen dute, egunero, mutilak. Fletxas y Pelayos. Eskola, ez dut dago izenik eta. Margaritas y Pelayos, esaten zara. Organizazio bezala, ez dut. Baizi bere mentalera diabeta. Azkalo, zer kontzina zegoetan. Fusilak, aztu beba, desfile. Gaina guarra, fusilak, handi bitze genuen. Eta, zuen, hori, jauan mai bat, mai bez bat. Jaukazen tzapak, jasotzen ziren. Bestia zituen mai normala. Eskolako mai txintero du, grafiko hori. Buena da. Mai bez luze hori, egote zuen eskolan atzegaldian fonduan. Maestra honek, egutxagatzuen, zuen bere maixa, mai beltzan du bat, horako joska bakaukan, egutxagatzuen ziren txabeza hori, pile bat. Eta gaifi zezari, bota. Eta gaifi potatzen zara, piatzen joan, beltzagatzuen, mai beltzatza. Eta horra bat ez ere. Aldo zituen zuego, onenak. Eta, zapia jasota lamba. Hora guztua dizu. Eta, eskazio gau, eta bazkantzea behar du. Ahora zitu behin, eboluzia zori beste historia bat zuen. Aitzea zori zara, aitzea lalentzeko zori zera, eta gu falta, eskolan lego da. Eta, aitzea bazkaldu, eta bentagorak izera bazkaldu diren. Eskola etorri zuen, ia ze pasatzetan. Eskola guztien bazien da, bazkaldipe. Zapila bat. Gero hori el Canal Sol eta itxe zizuen ere, abestuta. Ni nora goratzen Canal Solari.
Banderia eta... Banderia, bai. Bai. Eta banderia egin, eta gainera egote bineo zen, borroka, erdi borrokan, luze bitxakakun. Hombre, banderia ibiltzia. Hartu banderia. Gora, bota. Hombre, jodas lauretzat. Eta bintu bineo zen, zeinek ibiliko. Zeinek bitxakak, poneo bitxak. Eta zeinean, mundu ere ziero zazazauta la juan. Ondorengo bi maizera goratzen oso onak, erruen dutela, oso onak. Eta beste teleponi bado, maiza zuen Mariam Disa, eta jakoan hautetik gola, eta gero bere aldetik dara, libre. Batzuetan, bajaren bat, zazen juan Maria Espina, eta bajaren batzuk bere izana ikusten bat. Ibizitzera, ala, zatu lehizan. Ala, pero komentazioa. Onduan bai, agoratzen da. Azamara hori, Azamara. Bai. Eta gero... Eta, peruntoriaren zera modatzen ginean, etorri ginean. Bai. Bueno, nire agoratzen da, razionamentu da. Bai. Hori bat, zera gure ginean, naparkua da, gure zeragin. Argetiagin, no? Argetiagin. Eta nora jute zinate? Naparkuago, tabernia eta dendia juten. Eta horrek banatze juen. Horre banatze juen zera. Razionamentu da. Eta oda gure binua zen. Nahikua ondo defendidu binua zen, nahikua ondo. Zeren oztu ere baduguan da. Gero, inguruko pasarikuak ere batua zen. Pasariko aztirin erozia eta pasariko guzia. Eta hor badaukatzen. Orduan. Guardia Zubila betotu zituen asko guretzea. Lotagabe, alteri joberen be. Zartzen zituen batuta, fileatu, eta jartzen zituen bentana urtean. Vigilatzen juen kaminua. Handikan vigilatzen zuen. Eta, inot, Guardia Zubila bajean, Sandrini izena, ematen zitzera zarago. Eta gainera, Sandrini ziniko gaztizia egin ez auto. Zandezeman, orduan modan, Sandrini izena zegoena zinien. Sandrini aktoreza. Eta haren ditzuria joan, arren, guztiintzen bat. Zuen mararetxe bat. Erguruaren danak gorrotu bat. Guardia Zubil justen, eta erguaren bizi izan zuen. Eta hori berandu da, ze? Guztia izan zuen, bera. Neri emazatzen, ino tope intzekoa, tope, jaldean, Sandrini. Sandrini egin da, gure jonetu orduan, fondu eta gute gazia. Arrako juen zerakin, azkailutan, eruan juen, bere aparatura bizkarrian zara, oinez viejo, eru bat, jare guztia pasau bere zerakin, joazteleraino, eta antolarazi batzu mutzia, Sandrini hau izatzen, eruan zabana, antolarazi. Eta jaukaz, anelota bat, anelotia, ikusitzakua. Paseo Guardia Zubil bat, geixen hori otetuan. Sandrini ez du gogoratzen gure esku jaldea. Beste Guardia Zubil, orduan lehezatuan, zarra oso. Zarra. Aktualuzen bat dute. Normalien ez dut zuen beste gazte bat egin. Ondik zuzen da, zujaldean, bentan audea jarritzen bisa. Ben, entzun nion, nire joan zehari, zarroni, eta ondik goguan jaukan. Zeran esan zion, laudari. Corazón de fría, que tengo ahora, le metería un tiro a cualquiera. Hoy no voy a la arriba. Zehari. Txipori. Eta orduan, bizton faena betxagatxuan, zaren. Eta zitu da zoran, eguaz izan. Eta
gure ama astirine bat zegoen, txote preparatuta, edo pasatzeko goixa, edo nunbaitetik estraperoz lotutako badago goixa, eta altxazana jute zituen, altxazana eta potentzio eta jute zituen zenian, arabara, han erotu guen babia eta patatia, eta zituen zenian, eta zizton zera pasatuta, batzuetan, goza zebila zazte zituen, eta zuen betanak ikusten. Eta bueno, odan elkarritzako gauzak, lapurkua preparatuta, edo baba, edo pasatak, guara zubilagan, ezin atzara, baina, eta gu bazkaltzen daula gano zituen, ezin atzara. Eta orduan, azkenengo orduan, alzana preparau, zagoenari, eta listo. Politikan eta nola hasi zinean interesatzen? Interesau, bueno, abaile izanean, zemina izuen oso gitzi, politikak oso gitzi bebetzeko, oso gitzi. Profesoriak eta bateres, gure aztean ere oso gitzi. Txasteka bai. Bai, odako komentarizua behatzen, oso gitzi. Eta orduan gainera espiritualitatea ibitezuan, abalde eta zauan mistika bat, abalde esatia ikututa. Orduan, bera, abertzale sentimendu hori beti eta etxean hori bizi izan menduan. Ja, nahiko, ni estudiantzia, mazortek jugo nituan, mazazpi, emezortzi urte binero izan dutuen, hortik gauzea, nora gautatzen dut. Aitzak, jarraitze joan, STV joan, elakua. Eta jasotze joan, propagandia, eta boletineak, eta pamfletuak. Jasotzen zuen, Bai. Eta gozatzen joan, zezien, nik loiten naban joatuko komodako kajoian. Hango lontzen zan. Eta nik ale jagotzen nagaitua. Orduan, ordutik, Zehose basaka. Jagotzen nagaitua da. Bai. Amor ondiripe, baina, baina, eta joatzen dut, zagoela, zer bat. Laburua. Laburu, zirareko bajota. Han egotzen zuen. Eta joatzen dut, zer handoia zen dio. Horretak edo, joatzen dut, jahudina joa bainera, bera ez duen entzera behitzen. Baina, agusaren joatzen dio. Agusaren liburua de Bilbao o de Berlina, Nueva York, de Bilbao, Nueva York, pasando por Berlín. Ángel Juan. Euskikuan zarte baten, eta han irakurrina joan. Zelan lortuko zaban horren liburu, ez dakit? Segurako, elako, bateko... Hor movimentua, bera Euskikuan joan, bere atzemanak, seguru. Orduan irakurrina joan, liburu hori. Eta orduan, bai daukan dizea bat, baina modu ondiripe. Baina gero ja, hori berezkoa bezala jautzeko, egina bada. Abale intzanean bariko, auzotan, arabako mugan egon dituan, aktotzek ematen egon dituan, bostotian. Eta orduan, behin dituan ni asko arduratzen. Hango abalia futila bikoen. Bai. Eta hor ere gauza batzuk bai entzun da, eta galdetu eritzen ahuan baina. Zer ondiripe. Eta orduan, goratzen dut, antzegoan bat, betako zemia, abalia, bai, zagoan, kontzientzia eta. Eta behin etorri jatan, ia firmako naman, orduan, abale pilo batek, izure eta medio abale izan baten. Dokumentu bat, zaukimua zadatzen da. Eta ja firmako naman. Eta horretik jaukat, inpresioa, benetan bizina bada egoeria. Zeren postu batu nagoan, aukera hori. Ni bila bizinetuan bazerrian. Enekoan kontatu zuen hori. Eta orduan, abade, inguruko abalietan ere, ez dagoen beste
munduko gidori. Orduan enekoan harreman handi, baina akoratzen dago hori, zerako gogoa gilatu da bat. Eta ez eman joaten dizkola. Ze urtetan hori akoratzen? Ba, ni berota emezortizan dago nintzuen, ba, berota. Ba, 60 inguruan, no? 60 buelta. Fetxea. Bai, bueno. Eta gero, horren ondoren, hori filmau indunak eta hasi zituen atzaratzen boletin bat, hori berde batzuetan, orduko notizia guztiak. Zaratzen orduko filmuan zer guztiak. Egoeria da. Nahiko zarrita zozagatzen. Nire horrek ekarriko zian. Pentsatzen bat. Nire arrotasunera goi. Han eskolako mirekin dozini ematea juten dituen eskolara. Eta dozini amino gehiago eskolako jantzuak eragutzen dituzen. Eta ez genuen antzerkixak. Zarri baina antzerki asko egin. Eta guandoako hauzua zuen berezisa. Egon zuen festan enfrentamentua. Hauzuen abade bazara eta data zakuzeua. Eta zauan eta errisa zirazua banatuta. Orduan nire hauzatik, egon zan abade batek, eukiku badidea, zaloi bat etxea, adatana bildu, bezauztian da, eta ia proximidazan alde bisa hauzatia. Orduan, zaloi hori jauan, eta euskarazko antzerkik jagoitxoen duate, pila. Bezabin ezko mutileak dira. Pila bat. Hori, hauzo txik eta da. Hango neska mutil guztia parte hartu. Eta, hor zara giren. Goratzen dut, hango jentzia bin, ondik bere bajako azaruna ezako. Ez asko dira bai. Oso maiten dago erautzakoa baina. Eta, agoratzen dut, euren aztian, komentazioa da, euren aztian komentatzen bera. Hango batzuk izan zituen torturatuak. Gaztelan egon dagoa da bat. Eta inguruan ibilitzago. Eta euren aztian komentatzen bera. Gure abertzaretasuna Don Juani esfera. Nire jantzuen bidez, Etorri jaguen. Eta nire jaun neukan zer hori, eta nire uste joan abertzaretasun zer handi bat eman zigula, bazerretxea abade bat, irakaslia izan dagoa, zartutanen, horrek kuadrilla bat zartu, ondaz aldera jun, eta euskarazko jantuak. Zela zan hori, abade hori? Bazerretxea, Andoni bazerretxea. Eta nire uste joan, eta hori gure aztian, orduan, ibili ginen gero ikusi izan gaituk, eta komentak izan gure abertzaretasuna azizuan haren kantuen bidez. Eta gero nik hori beraina joan, marine. Abertzaretasun horretan, gero etan zorrera etortzen da, horri 60 buelta horretan, eta hori zela bizi izan zen duzu. Ni fina joan askori hori. Han nengoa da, eso bat nengoa zerifez. Neko alde kuduti dagoa. Bai, jakuat zera, eta gero azitzainen gehiago, oso zaila etxe jata da, atrajua eta hori justifikatzea. Borroka armatua. Asko. Baina bestaldetik, abertzaletasuna atik gero, bai, alde nengoan da. Eta orduan, hori nire kontraesan. Nire eta beste pila atzikoan, mehun baten marialu izan ditugian, ia, ezako mutilen batzuk eruako ditut, kotxian, junbia gatuko da, arrazatzea eta. Zara joan baiet. Eta justifiko nahuan garengoan, nire gote biara, oskon buntindian, eta nire nuen guztut, perminia badue, Eraman eta dizta. Hande notak bajan bai. Nire abuene,
ez izatezako zein, baina ondik bizitok eta, baina azala juan, pipia, zera juan, zera rekamaran, jaro juan, gero junto juan beha, nea probatzeko. Eta bara, mira, zer reazio normal. Boti bota hoian dira. Baina bizan, zeintu zian, pentatzen hauan, almontan botia da. Eta hori. Eta hori eta gero, handik gaudera, zorze bihatzen benean, jotzia edo, errekauen bat. Esan ez. Deitzen zian da. Eta hor, eta gero hori, azkenean, nire bila etorri zituen, nire sorpetxean, ondara bizala, juntezia zera zarri edo, eta ondurago jagoa zen, tramitatzen edo, maltzan jartzen, manzana zera. Eta nik horia sorpetxatzen daukan, eurien entzutzen dituen gauzean. Total, ni arribotera jomian dituen ondatu gara, eta eguan nire ezin dut, baina nire goztuen, eruan nire gotzia. Eruan gure gotzia, eta anelota, pasen dago da. Ondara bera juntituen, lagun gotzia zerian, ondatza parian, bulteuzian dian, bi polizia paisano zain, eta eskatu biben dokumentazioa. Orduan ziren odolotza eta zereniaria. Zen gure binetorri bat, tenizko venida a comisaría. Vale. Lo mejor es que vayamos en coche. Hace joatzia zabaldu, eta polizia bisa bazua zaztu. Pum! Bazua etxitza! Ospa! Bai, Hori pasatuan. Orduan, jauzi zuen horrela nire autobus. Zure autobus. Horretzen hor, zera dituzia da, gorozik dituzia da. Eta da, automobila errelok, eta amendik gotera, euri guztitzen. Eta orduan janek, aldena.